talde moduan aukeratuko naban Deftones taldea. Txikitan bizi izan naban nu metal olatu hori, eta agertu ziren talde guzti horien artean Deftones izan zen gixen maiteen ebana o gixen guzta batena. Eta hori, entzunaldi bakoitzean gauza barrizak hartzen agazan kantuetan, eta hori izango zen borobiena Deftones. Hamleten El Inferno aukeratuko naban. Taldia aurretik jarraitzen eban, baina disko hori iruditzen evoluzio bat, musikalki, soinua, eta badakite estatu batuetan grauzala, orduan horre bere puntua emangotzon, baina hori disko oso borobila iruditzen. Eta beste bat aipatuko S.A.ren en directo be, hori kriston diskua, asko entzunaban, kontzertu asko entzuna bazan, eta oso diskoa. Hemen asko gustatzen kantu bat, eta naizta ontxe estiloaz, gure estiloaz estekon zerikusi asko, da Redemption Song Bob Marleyena. Edozein unetan entzuteko kantu bat dela usteot, eta edozein momentutan egokisa, ondo datorrena eta gozatzeko modukoa. Osotasunean izango zen, eta nik izango nahan disko oso bat dela, o disko pare bat diela, Habeas Corpus, eta kantua da El Eterno Camino del Reformismo. Osotasunean letra hori da pasada da. Abeslarietan fijaute, esango nahan Fernando Sapo, eta baita asko mobidu eta asko ikutu nahan Eraso Sergio. Azken aldizan geizen streaming bidez entzuteot, eta kotxian nik ondioko CD-a dekot, así que baita CD-etan entzuteot musikia. Jotzen, Urion Festen, da festival horan pizkata underground bat egiten dela berri zen, eta gustauko aten Bilboko kafe antzokian jotzia. Gero konpainia be importantia da, baina leku moduan oso buruan dekoten lekua da. Asko ez naz mugitzen, Biarritzetik eta Bilbora ibiltzen naz, baina asko gustate Jimmy Jazz aretoa. Txikia, energia holan politia sortzen da, oso interesantia. Oindala gitxi, oindala pare bat ohiru urte, jun ginen Manchesterrera, Outbreak festivala ikustera, eta irudaten festivala, izan zen eguna eta gaba, izan zen hortik aurrera beste era bat ikusteko festivalak, bizitzeko musikia eta pasada bat. Eta kontzertu bat legitzekotan, gaztetan, Korn ikusten aban Gernikan, eta igual naizta ez kontzertu oso borobia izan, niretzako izan zen pasada bat. Esango naban Komaren El Infarto izan zala aurreneko kasetea. Oiturak aldatu diezen, diskoak ez totaz asko erosten, baina azkena erosi dutana izan da kontzertu baten eta zan Bruma Densaren hildako amaiera.